Hemen da musika zuzenean telebistaren saio berria. Lehen erreportajea osatzeko, Drumcopters taldearekin egin dugu zita Bilboko sarean kulturgunean. Txini, Miren eta Korta dira Drumcopters, eta gurbira murgilduak daude taldearen amaiera idazten. Jarraian, bere herriko parajetara egin dugu bidai, bertan errekatxo eta bideskartean galtzeko. Peti handiarekin egin dugu hitzordua, zuzenean grabatu duen disko berriaz gehiago jakin nahian. Bilboko sarean kulturgunean geratu naiz Drumcopters taldearekin. Disko berriak garatu zuten pasaden neguan, eta orain taldearen agurbira murgildua daude. Gaur hemen joko dute eta guk gertatik ezagutuko dugu taldea. Goazen! Beti du daukitza dugu. Baina, bueno, uste dugu 2015 bukaeran edo sortu zala, hasi ginala behintzat. Lehenengo Kortatania hasi ginen elkartzen, eta gero Miren gonbidatu genuen, eta ja hor sortu zen Drumcopters. Genean, bueno, gubion artean, hasi zen hor sortzen zoz eta esan, Mirenek komentatzeo da. Nire ustez ja hor ja desente ondo enkajatu zula dana, eta nire ustez bai irua zenbaki polita da, talde bat sortzeko. Bestela, geota jende gehiago, geota ordutegi eta egun eta gauza asko osatuko dituzu, antolatuta. Ustez, irua, guri indigo irua como zozeo fuertia sortu ditu. Momentu horta gainean eguan gauza berri pila probatzeko gogoz. Eta netako regalo bat izan zen gonbidapena bai. Eta netako barronka berri bat, lehenengo aldiz esan igual gitarra elektrikoa parte hori nik bakarrik defendatu behar nebana, eta bueno, izan da ikasketa handi bat egiz esan bai. Musikalki ez da erreza Drumcopters taldearen musika azaltzea. Musika jostagarria eta dantzagarria da, etiketa bakar baten azpian sailkatzea ezinezkoa. Bueno, nik uste nahiko agerikoa dela hainbat estilo ezberdin jotzen ditugula diskoa bera entzun da ikusten da, ez? Eta bueno, nik uste horrek erantzuten diola baita ere, guk geuk bizi izan dugun prozesuari taldean bertan ere, ez? Igual hasieran Kortak eta Txinik zeken hasierako konposaketak zian modu batekoak, eta gero hiruren artean sortzen joan garanak, baita ere igual hildo horretatik jarraitu du, igual ondo pasatzeko, alaia, jostariak eta bar. Baina baita ere gero, igual hori kapitulo hori pixka elagatzen duzu aparte, eta azten zara beste gauza batzuk improvisatzen lokalian, eta beste soinu batzuk bilatzen. Bueno, soinua edo beste alor batzuk, besterik gabe, ez? Eta gero beste ambizio batzuk, igual zenbait nahi duzun tratatzia, eta gai horreri igual zer etortzen zaion hobeto, ez? Igual kaina gehiago ematea, edo fusa sartzea, edo besterik gabe arreglo polit bat egitea. Orduan, nik uste dut nola, askok bezala, ez nola ez diogun gure buruari, limiterik ipini, batez ere ondo pasatzia eta ikastia danok, orduan horrek eman digu baita ere igual eukitzea holako abaniko handi bat, ez dutugula pila bat kantu ere, baina egia da ditugun guztiak oso ezberdina dira euren artean, ez? Bai, nire ustez dela gu hiruren artean sortutako, Mirenek ondo esplikatu, ez? Sortu da, aurrera zijoan bezala taldia, sortu dira soinu diferentia, baina ere bakoitzan estilo propioa jotzeuna eta aldunare hortikane sortzea, ez? Azkenean, zer entzute deun da pile bat influitze dugu, ez? Eta, pixkat, variedade hori ere notatzea, zer jotze deun. Ados. Taldearen biografian idatzita dagoen esaldi batek ederki definitzen du bandaren izaera. Ondo pasatzea oso serio hartzen duen taldea da Drumcopters.
Nik uste azkenen oso gure izakeran parte bat dala ere bai, ez? Egia da adibidez, hau askotan esaten du, hiruak elkartzen gara eta barre pilo bat ite dugu, eta oso ondo pasatzen dugu elkarrekin. Eta nik uste hori azkenean musikan nabari dala, ez? Bai, eta gero igual guai da hobe bai, dramatizazio pixkat kentzea gauza guztiei, ez? Beti dagolako joera gauza sakonak eta superserioak, ez? Eta gehienetan proposamenak horrelakoak dira eta egon behar dira, baina baita ere nik uste dut ondo dagoela batzuetan gauza horiek askatzea eta ez ematen beste buelta gauzeri. Bizi momentu hori eta ja. Bai, hitzak ez du inoiz euki, hasiera mitzatetzuk garrantziri guretzako. Letra pixkatzen zerbait astuna bezala, letra bat inbar dugu ez, ez genuen nahi ez rola garrantzitsua esan eta pixkatzen inkluso buruko mi bat gehiago, ez kantatuko dugu. Baina hori ere beak esan duen bezala gero aldatzen jundare bai ez. Iritsi danean momentu bat zerbait egin nuna esan edo gogoa genukala zerbaiti buruz hitz egiteko, bakitzan bizipenei buruz edo ez dakit. Hartu dezagun espazioa! Hartu gure lekua! Egin dezagun gure! Nazkaturik gaude kantuan, kontzertuen lehen lerroetan emakumeen presentzia aipatzen dute, edo presentzia eza hobe esan da. Kontzertuetan egun gertatzen den errealitate bat. Emakumeek lehen lerroak hartzeko oihu zen bat da honako kantua. Oso gorputzean daramagun gai bat igual, ez? Azkenen gogoa genukelare bai hortaz hitz egiteko momentu bat, Zerbait bizitu izan duguna, ez? Azkenean hiru pertsona kontzertuetara asko jungeanak eta joten geanak musika gustatzen zaigulako eta azkenean espazioa kostatu zaigula batzutan hartzea, ez? Eta kostatzen dela gaur egun ere, ez? Eta horri buruzko kanta. Bai, azkenean privilegioa dazkaen jendiak, beti behaien privilegioetan gelitzen baina, behaiek itogue behaiek, eta orduan, ustez bai inberdezu espazio hori iriki sartzeko, bestela beti gelitzaia privilegiatuak hor, eta inor ezin du jo, beti dago, esaten bezala kristal bat, ez dana ikusten hori leku askotan gertatzen bezala, orduan, ustez bai inberdala como reflexio hori, eta en plan, altzeain bestiak aurrea juteko. Eske bestela betikuak engoia aurrian, da betikuak eta ez aldatuko baina, ez? Ustez, hori dela pixkat bakoitzan autokritika, ez? Eta aspektu askotara eramatea da ona. Mefest moduko baten adibidez, bai, igartzen da nik uste dut, batez ere gorputzez normatiboak nun dauden zainduak eta nunez, ez? Edo zarautzen juten bazara putzuzulora olako zea jaialdi batera igartzen da, bai, ez dakit, ez? Hori dagoela zaindua, zu lasai egoteko, inork zure espazioa jangabe edo momentu deserosorik sentituko ez dizun leku bat suposatzen da dela eta generalen nik uste dut hori igartzen dela, ez? Hain zuzen lanketa badagolako hori horrela izan dadin. Bai, azkenean ikuspegi feminista batetik antolatu dian kontzertuetan edo jaialdietan, behintzat beti dago helburu hori, ez espazio eroso bat izatea bertakoentzat edo ez, gustora sentituko zean espazio bat. Eta Mefst gainea, izan zen gure lehenengo eszenatokia, gure lehenengo kontzertua hor jo genuen. Eta azkenean Mefsten helburua hori izan da beti, ez? Eroso sentitzea bai eszenarioan, bai publikoan, kontzertuak antolatzeako garaian atzean geratzen den lan invisible hori bisibilizatzea, harrera planak itea, musikaria datozenean harrera plan bat eskaintzea, eta bar, ez? Niretzako egia da plus bat bai izan zala bineska izatea taldera gehitzeko. Ez dakit beste kasu batez bai hitz esango nean edo ezetz, baina bai nekala gogua emakumez osatutako talde horretan jotzeko. Eta bai nahi neban, gauza askotan igartzen dutelako harremantzeko moduan, gauzak bizitzeko moduan, igartzen da. Nok ez dizu inoiz, nok ez dizu inoiz, nok ez dizu inoiz, nok ez dizu inoiz, nok ez dizu ezer, nok ez dizu ezer, nok ez dizu ezer, nok ez dizu ezer, nok!
Zarautzketaria kantuan berriz, emakumea izan da gauez etxerako bidea zari dira, modu jostarian, baino mezu ergi batekin. Harrapatu duzu, laguna. Bai, harrapatu ez. Ies egin digo duzak. Bai, beitu, horrekin ere jolastu dugu, igual, pixka eta apropos, bueno, egia da idatzi genuenean, nik eukin nuen, konpartitu nuen zuekin, ostras, gai serioa da, eta olako komikotasun puntu horrekin jorratzea, eta gero esan nuen, baina, ze demontre ba, hain zuzen ere, guazen kentzera drama guzti honi ere batzuetan, ez? Eta, bai, berez jasotzen da kantuan, emakume izan da edo, gauez eta etxera bidea batzuetan, ez dela bat ere plazenteroa izaten, ez? Gauez eta bakarrik egin behar hori, eta hortik sortu zen nik uste dut, ez? Hori autobusa galtzen duzu eta oinozun biazara, eta gainera ez dakizu bidea nola dagoen, argirik egongo ote dan edo ez dan egongo. Eta orduan hor igual kombinatu dugu gai serio bat pixkat arintzeko joerak, eman diogu pixkat arintasun bat, lehen komentatu dugu ondo pasatzeko aitzakia horrekin ere bai, ez? Baina horrek ez du kentzen drama puntu hori badaukana, ia berez emakume batentzat gauak eta kaleak eta eduki dezakena. Baina horre bindikatu behar dena ere bai, ez? Ez dakit. Taldearen diskoa urdin koloreko diseinu ederran jantzita dator. Bertan azaltzen diren karikatura eta marrazkiak taldearen izaera erakusten dute argiki. Nik uste bai, eta oso karikaturez. Bai, azkenean, gu hiruroz juntatzen pixka bagea, nik Dankoten niretzako bai da, ondo pasatzea eta gaina eske oso personajiak, nire uste, orduan nik oso, eta goaz parte ondora, ateatzekan pintatuta eta hori dana, bai ikusten nun, ikusiten nun, komiki bat, eta nahi nun reflejatu... Kortak indu diseinua. Eta libretua nahi nun pixkat reflejatu hori, taldia izango bazan bezala pixkat, transformazio horrekin, pinta, disfraza eta hori erabilita, bere estetika bat bezala, dakala da komiki bat sortu nun, bai. Eta komiki, kanta bakoitza bere marrazki txuga da. Arrasateko Xoto Estudiotan grabatu zuten lana, Ander Barriso, soinu teknikariaren gidaritzapean. Oso ondo pasa genuen. Hori, esate genuen ez azkenen elkartzen gehiruk eta jazta, azte geha gure mundua sortzen eta gure txoakerik esaten bat bestean atzetik. Eta estudio egunakola izan zian, sartu ordu pile bat zian, baina lortu genuen, beti izate dugu berdina, baina zan udaleku batzutan egotea bezala, goiz-goizetik antxe, kieto, eta ondo. Eta horrek piloa lagundu zigun baita, azkenen estudioa gogorra da, eta hor dauzkezu, hor topatzen zian zure mugakin, zure bildurrakin, zure emozio ilun horiekin, eta holako egoera baten basko zerrexagoa da. Bai, eta Anderrekin oso gustora ebili ginean, konfiantzan eta bai, gustora. Bueno, bai, baditugu zirrigorro batzuk, bai, berriak eta asko gustatzen zaizkigu gainera, eta zuzeneko azkeneko bira hontan jotzen ari gara, hauek kantuak bai. Eta ez dakigu zeingo dugu horiekin, oraindik, ez dugu erabaki, baina bai hor daude. 3 urte eta gero, taldeak agur esatea deliberatu du. Egindakoa ez da gutxi eta bira berezi batekin borobilduko dute taldearen ibilbidea. Honen arira asko geure buruari errepikatzen dioguna dela, nahiko gauza asko egin duguzela gure egoerarako. Bakoitza Euskal Herriko punta baten bizi gara eta 1000 gauzetan gabiz taldeaz aparte, bere lanak ez dakiz zer. Eta egia da, eduki dugu aukera hemen jotzeko, atzerrian jotzeko, diskoa grabatzeko eta horregatik nik uste oso pozik gauzela. Eta hori, gero nik uste dute gauza guztiak hasten dian bezala amaitzen dirala eta hori konpartitu dugun gauza bada, izan dadila bide beste gauza batzuk sortzeko, klaro, bai. Baina, egia da oso pozik daudela egin dugun lanakin. Gaur hementxe, sarean, Bilbon. Gero otsailak 22an Leitzan, Torrean, 23an Trinketen, Gernika Duma Festan. Eta martxoak 8an Matan, Matadexen.
Martxoak 22 Aizarna Zabalen, hori berri edagoiz dago karteletan. Hau esklusiba. Eta martxoak 23 beran, Katakun, eta 29an Putzuzulan. Hasi eta bukatu leku berdin du. Hombre, berezia fijo. Hora konexioa. Hombre, a ber, berezia, bai, azkenean Putzuzulo, hor hasi gina, Putzuzulo ere karga asko daka guretzako, ez? Osea, gauz asko bizi izan ditugu hor, da orduan hor bukatzia, gaina festa ere bai garrantzitu batean, ba, izangoa, ez dakit nola bukatukoa, baina, bueno, potentia izango dela fijo izango da. Baina, bueno, polita, seguro. Bera herriko urak badu zerbait berezia. Bertan sortu diren musikari kopureri so eginez, edabe magikoa izan daiteke. Horietako bat da Peti. Dagoeneko, 20 urte daramatza musikabidean, eta hori ospatzeko, zuzeneko disko akustikoa kaleratu berri du. Xorien mintzo zen errekari. Oian neko zuaitzeri eta zeruko izarreri. Xoro bat entzatzeukaten mintzo zen aizeari. Apa, Peti? Apai. Bueno, hemen bildu gara, bera herrian, nun bestela. Eta aitzaki hartuta disko berri bat ekarri dizula besapean, zuzenean grabaturiko diskoa. Eta gutxi gora bera, zure musika ibilbidearen 20. urtemuga ospatzeko, behintzat aitzaki horretan, ez? Bai, ondela 10 urte denean lehenengo zuzeneko diskoa, Againak, eta pixka, hori, 10 urte pasatu dituk, eta bai, zuzenean egitea erabaki nuen pixka, hori, disko guztietako kantu batzuk grabatu, eta aldaketak nola joan diren ikusteko, ez, gehien bat. Piskat kantu zarrak eta ze progresio izan duten edo nola aldatu ditudan gehien bat denborarekin ikusteko. Azkar esaten da, 20 urte ja musika errepidean bakarkako bidean, aurretik beste hainbat rock taldetan jo eta zuk bezalako egitasmoetan, baina urte asko gitarra eskuan, ez? Bai, egarran 16ekin hartu nian gitarra eta baina arte utxe gabiltza. Eta bi urtea eta bueno, ondo. Oda, kontzertu egiten eta alde moduan diskoak atatzen, aldi agun moduan, erramutzala. Bueno, esan bezala diskoa zuzenean grabatu zen Bonberenean, zer oroitzapen dituzu egun horretakoak nola izan zen eguna, kontzertu lasai jotzen nuen, beti presio hori dago, zuzenean grabatzaren ere presioa ze giro ontzen egun horretan. Bueno, erran jende aldetik eta hola kriston giro izan zen, kriston lagun pila etorri ziren eta giro aldetik ondo. Ni egia erran, holako egunetan urduritasun ikaragarria esaten dut. Gehien bat lehenengo 3-4 kantuak egin arte. Ja pixkat, laugarren kantua bukatzautenen ja lasaitzen ez pixkat eta hori diskoan ere ustez nabaritzen dela. Lehenengo 2-3 kantuak, bueno, agian jendeak ez du nabaritiko nik bai. Gitarrakin eta nahiko urduri eta gauzak ez diren nahi bezala teitzen, baina bueno, azkenean hori da zuzeneko bat, ez? Eta egunaren arabera aldatzen da, batzutan hobeto, beste batzutan kaskarrago, baina zuzeneko bat denez, azkenean lehen erran bezala gustatzen zait hori, gelditu den bezala utzi eta akatsak ere ikusita gero hobetzeko aukera zeok. Egun horretan izan zenaren isla argia orduan, ez? Bai, hori da. Ez dugu deusuk ditu, gainera diskoaren soinua ere oso hurbilekoa, ematen du hori onduan kantatzen ezela eta hori ere gustatzen dut. Bakarrikago bide munduan, jaun eta jabe, arazorik gabe. Bakarrikago bide munduan, jaun eta jabe,
arazorik gabe arazoz lepo. Aipatu dugu hori 20 urteko ziklo bat izan dekela disko honetik, eta aipatu daiteke hemen biltzen direla agian zure musika bidea errepasatzen duten kantuak, ez? Amets bat diskotik hasita, 1989ko disko horretako kantuetatik hasita, orain dela 3 urte atera Otzikalak diskoraino, disko bakoitzeko kanturen bat sartu dek disko honetan, guztira 14 kantu barneratuz. Bai, hori da. Diskoa gainera kronologikoki grabatu nian, pixkat hori lehenengotik hasita eta orden horretan. Eta gero ere bi blues tira berriak, baina hori da. Etxean gordetakoak zirenak eta pixkat aprobetxatu dut zuzen horretan sartzeko. Eta bai, kontua da pixkat, hori, saiatu naiz, adibidez, disko elektrikoetako kantua pixkat akustikora pasatzen eta gitarrakin bakarrik egitekotan nolazaten du. Eta bai, saiatu naiz hori pixkat estudioan grabatutako kantuak buelta pixkat ematen eta zuzenerako prestatu. Hire musika bidean tartekatu dituk rock diskoak, disko akustikoagoekin, zuzenekotan ere ibili haiz banda baten laguntzak eta bakarka ere emanaldi askotan. Argi zegoen disko hau izan bartzula akustikoa ere edo beste era batera pentsatua zeneukan ere, baina azkenean hori akustiko atera da. Bueno, hasiera batean pentsatu neukan estudioko disko berri atitzea. Baina, printzipio kantuak lantzen ari nahi zoen eta pixkat aurrekoa nola elektrikoa izan zen pixka beste ikutu bat emanen nion eta instrumentazioa eta musikariak pixkat ere aldatu eta beste ikutu bat eman. Orduan, erabakinean hori, elektrikotik berriz akustikora pasatzea eta hori izan da transizio moduko disko bat, ez? Gehien bat, oain hau kontzertu akustiko batzuk egiteko eta gero gure belarri sartuko naiz bertzea prestatzen. Erramu koroen zainezkaraino ez egon, baina zerranguri zer den txar eta zer on. Estatuak eskalentzat bakarrizketa, ez urretara gizkoa da gure festa. Ondondoratua, txarto oratua, Zan daiteke zure kantu guztik sustraian akustikotik sortzen direla, ohikoan, edo gitarra elektrikoarekin ere aritzaiz kantuak sortzen. Bai, sortzerako orduan gehien bat akustikoekin. Etxean eta prestatzeitia akustikoarekin eta gero taldekei pasatu eta lokalean normalin Otzikara diskoarekin adibidez, denak batera nik maketatxoa eramanean eta gero denak batera landu genitian kantuak. Baina normalean beti akustikoarekin hasten naiz. Beraz, esan daiteke kantuak balio dutela bai akustikoan jotzeko eta elektrikoan ere, ez? Bai, baditzo batzuk zailagoa ditugula taldearen falta nabaritzen dukelako, baina bai, printzipioz kantu nahiko sinplea dire beti eta 3-4 akordekin egindako kantuak. Eta bai, moldatzen aldire, taldearekin egiteko edo formatu ezberdinetan ere, batzutan pianista batekin ere nabilek, bertze batzutan Xabi Dobertze gitarrista akustikora batekin, eta Joseba Irazokikin ere bi, naiz bera elektrikoarekin eta akustikoarekin egiten. Normalen hori, ikuste diteat kantuak edozen mugura egiteko. Honakoan bakarka talebratu haiz nagusiki, baina izan dek alboan Eneko Dorronsoro trikitiarekin pixka laguntzen hainbat kantuetan, kantu horiek jantzen, ez? Bai, azkenean Enekoren izan zen kontzertu batean Unidad Labesakin elkarrekin jo genian, eta Eneko trikiaz aparte, kriston multi-instrumentista, jotzen du gitarra, banjoa, bertze instrumentuan orduan. Ideia zen pixkat diskoa prestatzea instrumentu ezberdinekin ere sartzeko. Baina azkenin denbora kontuengatik eta erabaki ginean kantu batzutan trikititxa bakarrik laguntzea eta horrela ingeria. Hire musika bidean 9 disko inguru grabatu dituk, kantu pila bat nola egin nuen 14 kantu horiek aukeratzeko
lan hori, o zergatik jondira 14 kantu hauek eta ez beste bat? Bueno, grabatu zuzenekoa inuenean 21-22 initian. Kontua gero entzuterakoan eta pixkat erabakinean nire ustez hobeto gelditu zirenak edo. Baina, bueno, hobeto gelditu zirenak naiz eta akatsakin egon. Zuzenekoa egiterakoan gustatzen zaidak ere, hori, akatsa egiten baldin badu zuzenean diskoan ere akatsa hori egotea ez gustatzen gero estudioan editatzen eta biltzea. Zer pixkat hori da berezkoa egunaren atitzen den orduan. Baina, bai, pixkat hola gainean den. Zure aurreneko lana esan bezala, rock formatuko taldearekin egin zenuen, etxeko uztarekin, Josebe Irazoki, Inigo Teilletxea, Igor Teilletxearekin. Otzikarak izena zuen, eta esango nuke igual, oso disko ona iruditzen zaida, baina ez zula izan igual reperkusio askori, azkar pasazala igual aro hori ez? Bai, egia erran, bueno, udan egon ginen pixka jotzen eta gero egia erran kostatzen zaigu taldearekin kontzertua egitea. Akustikoan eta asko ez errexeago egotzen leku txikitan sartu eta bueno, eta gero sosen kontua ere hortzeok. Azkenien taldearekin joatea garestio bat aitzen da eta pixkat. Ez dakit, gero ere diskoa non jotzeko eta ze lekutan jotzeko eta nahiko kaineroa egiten genuen kontzertua disko horren aurkezpenak eta pixkat hori limitatu ez zian pixkat, seguraski. Baina gehiegi ere ez genien joaz. Argirik ez da ikusten ortoskaute. Aurrerantzean prestatzen izaren kantuen bidea pixka hortik doa? Disko horren garapen bat bezala, edo beste ideia batzukin zatoz orain? Bai, pixka aldatuko diat. Arkaizkan horrekin nebilek pixkat lanean, berak eginitik hitzen moldaketak. Izanen da Noa Chomskyren hitzekin egindako moldaketa batzuk, eta kantu horiek ikusita horren arabera egin behar duguna pentsatu dut pixkat estilo aldaketa egitea eta kantu lasaiagoak egin. Ez da folk izanen, baina instrumentazioa eta aldatuko da, orduan nahiko lasaiagoa izan da. Beti ere bandarekin? Bai, kantu batzuk egin diago bandarekin eta gero ikusko dugu nola sartu besteak ere. Zan daiteke zure musika bidean errepikatu konstante bat ere, hainbat lagun musikariekin egindako lankidetzak izan dira. Gustoko duzu pixka jendarekin elkartu eta holako nazketak egin, Sauxe bezalako proiektua, Narekin egindako disko txikia, Xabi Señornokoarekin egindako diska ere, One Fullerekin, badira hainbat kolaborazio eta gustora egindakoak ez? Bai, gainera batetik bestera nahiko aldaketa zeok, orduan egia erran musika estilo ezberdin asko gozatzen zaizkidan, pixka saiatzen ez ahalik eta edozein lekutan sartu eta edozeinekin musika egitea. Estilo aldetik eta pixkat hori aldatzen da dena, punketik hasi eta kantu lasaiak egin arte. Baina beti gustatu zait hori, kolaborazio honitza egitea eta gero asko ikasten da horrekin ere. Honitz ikasten da bertze bai diskoa grabatzeko orduan eta bertze musikariekin jotzeko orduan ere bai. Esan dugu, 20 urte musika errepidean peti bezala, asko aldatu dira gauzak, hasierako garaioetatik gaur egun arte? Bai, aldatu ere gehiago pertsonalki, musikalki agian oain lehen baino okerrago gaude bainik. Oain atera berri den notizia hauekin Eusko Jaurlaritzak egindako kontukin ere, tabernan kontutan eta. Baina, ni azkenin igualtxo segitzen dut. Leku beretan jotzen eta zirkuito bera jarrituz. Oain lehen baino jende gutxigo mugitzen dela kontzertuak ikustera eta hori ere nabaritzen da. Aurrerantzean, diskoen aurkezpenetan murgilduko zara, hala formato txikiko omenaldiak eskaintzen, edo ja daukazu buruan disko berria eta hor zentratuko zara?
Bai, bueno, oain arte bezala, Enekorekin eta bilek egin kontzertu batzuk, eta gero ja, espero dut urte bukararako disko berria atetzea, bintzat grabatzea. Eta bai, ideia berdina, azkenien ez zeuk aukera handirik ere, jotzen eguleko beti leku beretan, eta aukera baldin batzeko antzokiren batean edo jotzeko, egiten diago, bestela betiko lekutan egin diago eta betiko martxa jarraituko. Ongi peti, gu jarraituko dugu entzuten aten duzun disko berria, eta jarraituko dugu zuten kontzertuetara, baita bernetan, eta edozein tokitera gozatzea zure kantuekin, eta zai egon gara, urte honetan disko berriarekin zaitugu, banda formatoan, eta beste proiektu berri batekin, ez? Bai, egia den, alba dugu entzat, hori izan da. Eskerrik asko da. Niri apakoldo. Bai.